hemen, perspektiba txiki bat, ez? Hemen gauden askok semara bat ditugu, ez da? Eta gure galdera da, nire semeak edukiko dik, jabadik, ara gehiago tokizunean, kalitatea handiko inputen zaparra da ikaragarri. Eta nik uste hemen gure artean esan ditik gara, ez sortzen dara, euskera sortzen dara, asko zobea da. Eta asko zobea bat asko zintenzarria da. Eta berdinen gaztelera sortzen dena. Eta askotan euskera zematen ari garen aurren itzulpen bada, ez da zintenzarria. Eta dakigunean gainera, telebizioneko belaunaldiek hori inglesez zuzenean jasotzeko hainako gaitasun izango dutela lehenengo aldiz historian. Eta gaztelera zen, bai, ez da bat esaten zuen. Beraz galdera da, belaunaldi horretako minoria batek, zergatik aukeratuko du euskaraz bizitzea? Zergatik aukeratuko du euskaraz bizitzea? Zergatik aukeratuko du euskarazko klika interneten? Euskarazko musika, euskarazko harremana tratua, hori nire ustez daukagun galdera zentraletako bat, ez bakarra beste badaude, baina hori bada galdera oso zentrala, ez da. Eta hemen, nik uste esan behar dela, bota behar dela tesi fastidioso bat. Eta tesi fastidiosoa da, neurri handi batean, ez bakarrik dramatizatu behar dago ere, baina neurri handi batean, hizkuntza euskaraz bizitzea hiztun autu bat izango. Ni badakit nire semea, autu bat egin beharko duela, eta hautatu egingo duela, hautatzen badu, euskaraz bizitzea, beste okolde guzti horren artean, eta euskarazko klikak egitea, eta bat ez da. Eta horren ondoren dator esatea, eta autu horrek eskatuko dion nahimen bat, eskatuko du borondate bat. Madrildar egitar estandar bat itzaio eskatzen borondate bat, nahimen bat, alegin bat, tensio puntu bat, gaztelean bizitzeko. Guri bai. Gela hontan, gauden hori, euskaraz bizitzeak eskatu dugu, eta bizitzakegu pozez, deportibidadez, ilusioz, baina eskatu dugu, ez da, alegin puntu bat, agarra batean euskaraz eskatzea, edo eskatzen dugu alegin puntu bat, euskaraz konsumitzea, eta badu tensio maila bat, ez da. Ez da ideia hona datu hori aztea. Zergatik esaten dut hau, askotan egiten dugulako normalizazio diskurso bat, eta normalizazio diskurso hori arlo batzutan interesantea da, baina beste arlo batzutan trampa egiten ditu. Zein da egiten ditu trampa? Normalizazio fikzio bat sortzen du. Hiritar normala bagina bezala, normal bizi behar da, euskara beharrezko izan behar da, eta oso ondo dago, eta nik uste desideratu moduan arlo batzutan funtzionatzen dut eta balio du. Baina ez da gure benetako errealitatea. Eta ez da gure seme-alaben benetako errealitatea izango. Hizkuntza minorizatu batean bizitzeko alegin plus bat jarri beharra eta borondate terminoa txertatu beharra norbere eguneroko hizkuntza praxian ez da normala. Orduan, esan dut, pelikula ikusitek alde desberdinatik, da nik uste normalizatorrak ere behar ditugula, normalizeitor, ez da. Baina normalizeitorrekin bagaren ez goazen hain eta zagatik ez dugulako ikusten benetan nun ari garen, nun ari gutia gustutzen. Eta egin behar dugulako, etorkizuneko erreproduzio, motivazio erreproduzioaren prospektiba eta estrategia behar dugulako. Eta horretarako, ez dalako idea ona normalizazio fikzioekin jokatzea, normala ez den hizkuntza komunitate batean. Bueno, nik eta nire seme alabaik izango dute ingresa gehiago ematen dit eta interesgarriago. Gaztelera gehiago ematen dit eta interesgarriago. Eta gainera, egunero daukat, etxean daukat, zer ematen dit euskara, beraz. Beste horiek gehiago eta interesgarriago ematen didaten ez, zer ematen dit euskarak beste horiek ematen ez. Ematen dit, konplexia mundu bat, harreman mundu bat, sorkuntza mundu bat, doinu jario bat, soinu jario bat, poesia jario bat, desberdina, badu mundu sorkuntza mundu estatikoak, gainera eraikuntzan dagoen munduak, guzti hori ematen dit.
Eta hor, gazte bat ematen dio, hor sortzailea izateko aukera. Hor sortzaile eta protagonista izateko aukera ere ematen dio, ezta. Bueno, adi honi, ze niretzat bintzat oso importanteak dira zirkuitu hauek. Uste dut, zirkuitu hauetan dagoela gure gakoetako bat. Zirkuitu hauetan, ari da erreproduzitzen benetan, etorkizunean euskaraz bizitzeko nahi mena. Oso jende zehatzetan. Eta dira, herrietan sortzen diren kapital soziala zaio da, modu batera, ez da. Gure euskarari itxatzitako kapital sozial hori, zirkuito, elkarte, eskola, hor ari da egosten euskaraz bizi nahi izateko motivazioaren erreproduzioa neurri batean, ez da.